Bueno, egunon ba, beste egun batez, nire kanaleko jarraitzaile zaten guztiri. Gaurko honetan, beste abenturatxoa eta beste izten alditxoa teiteko asmokin gara, vale? Eta gaurko honetan, Irurtzuna etorria. Vale? Irurtzuna etorria zertako, Irurtzun digazten dalako, esan dezan, ez dakitak izuen, sakanan oin dela urte batzuk, Donejako bidea o Camino de Santiago behize iriki intzan. Vale? Honen histori igual ez dezue jakingo, jakintzazuela hau izan zala lehenengo Santiago bidea o Donejako bidea hemen Naparron. Vale? Histori pixkate jarreko izuet jakine bazue, sakana.eus aurkibiden, badako ez hor esteka bat, Donejako bidea jarreko izuet edo deskribapenen. Vale? Jakintzazuela hemen sakanatik Astorga Bordele edo Astorga Burdeos galtzada erromatarra pasatzen zala, men justu sakanatik, gaur lainotuta dago, baina sakana hemen egongo litzeke esan dezaun. Bide naturala zen, horreagatik Iruña etorri, eta Iruñatik Gasteizaldea, sakanatik pasabide naturala zen, bale? Orduan, bideoi erabiliz, mendetan zehar, bide naturaltzat ibiltzen zen, Konpostela juteko, bale? Dokumentauta dau, 9. da 11. menden artean ibiltzen zala. Bakarrik, Antxo Nagusik Nafarroko erregek, arrazoi politikok zila eta pixkan Naparroko hegoaldea edo pixkate zabaltzearen, hemengo bidea moztu egin zon eta Lizarra aldea zabaldu zuen bidea. Iruñatik beheraldea, hone etorri partez, Iruñatik Lizarra aldea bializon da beti bueltan, berez ez da bide naturala Konpostela juteko, baina arrazoi politiko batik, eta hau ahaztu egin zan, bale? Eta baina urtetxo batzuk, behize berreskuratu inda. Eta gaur ingo deuna, hoiz izango da. Santiago bidea, ingo deu, sakana aldenik alde ziarkauz. Ziordin hasi, Irurtzunen hasi, eta Ziordin bukatuko deu, bale? Noski, 44 kilometro die orduan, oinezin partez, hauxe barkatuko diazue, baina hauxe txerrindu ningoet, bale? Nere betiko razesa txerrindu mintiko honekin. Bale? Eta, nondik azten da, hementxe, bale? Plazaolako bide berdea bada, hemen baitare lehenautik existitzen zen Plazaolaldea edo Lekunberri aldea dijon lehenau trenbidea zen bideko parkin ontatik azten da bidea, bale? Hemendik Lekunberri aldea eta jungo gineke, oinezko hori, bilbide lasai daukuzue. Hortik Lekunberri aldea eta hortik Iruña aldea jungo litzeke. Hor gainen dau erga eta putren begiratokia eta lekurik oso politik dira. Hane ikusten dezue, markauta dau. Hantxe, ezkerrea markatzen dola tasa eta eskubia aizkorbe. Horko herrin txiki bat. Uso gaidi epazten sobrare. Laino harten tiro kamen egia. Baina guk ez dugu hau inber, beste egun ematen Iruñaldea junei badezue, txerrendu jundeik ezue, hautza. Edo Lekunberri aldea hautza. Baina guk aurrengo deuna da, sakana pasauko deu Donejako bidean. Eta hasiko ga puntu ontatik. Orduan, hemen dixe bera, hasiko ga, bale? Nundio, hemen dixe bera hasiko ga. Traka utziko izuet beti bezala, bale? Venga. Eta azteko esan dizuet horti bera, ez, hemen di bera ingo du, bale? Hemen daukezue karabanan parkin bat, kusizazue, bale? Karabanan parkin bat dago. Hemen sarre bat dauke, ordaindu zerbait ez dakit euro bat bidan. Eta, ikustu zuen, beteta da. Beteta, erdi beteta. Matrikula holandesa bat, eta, azken aldin modan jartzen nahi. Hortik esan dizuet bera, ez, hemen dixe da bera. Hemen kontra-kontati bera ingo du, bale? Venga, ba. Hemen txe, bertako eleiza. Hortixe getxia, hemen dixe. Aruntzaka. Eta hementxe hortxixe etorria, kale ontatio, eliza ondo ontatik etorria. Hemen dixe jungo gabain, poligono industrial honi, ezkerretik buelta emanez, hementxe matxain jatetxe ezagun ontantxe, honen ondotio pasatuko gara, eta poligono industrialei ezkerretik buelta emango dio, eta matxaingo jatetxe hemen deula, eta poligono industriala hementxe deula, hementxe ja, bide ontatixe, sartuko gara, poligono industrial honi,
buelta ematen. Hemen balin mazaite emateo, prezio nauken gasolinera badaula. Venga, hemen dixe. Bueno, eta hemen dixe gatoz, biden. Poligon industriala utzi deuan, hotela eta hor dau, hidroz dana lehen hau Reynolds da zana. Hemen ja, autobia azpiti pasatuko deu, eta bestaldea pasatuko. Venga, ja, utziten deu, irurtzun atzen. Venga. Eskailerak igoko ditu hementxe, eta gora ingo da. Bueno, eta hementxe eskailerak igo ditu, eta hori zubie igaroko dugu nealdea. Bale? Hemendik, horra egon bar dugu, egiarretaldea. Oinezko bidea horti da, ni bueno. Hemendik noa, ez da kontrago norantzan noa, no. Ez dago oso garbi. Pero tira. Hemen dixe, horrealdea jumar du, bale? Egiarreta, madotz, bidegurutzoi jartzen don lekua, bale? Eka ba. Bueno, eta hemen ja sartzen geha, hortik irurtzundik etorriko gineke, eta hemen ja errepiden sartzen geha. Bale? Eta hemen hartuko dugu egiarretaldea edo. Hemen eskubita hartuko dugu, eta ikusiko duzuen unik batzen. Bueno, eta puntu honta jatzen janen, egingo dugu, horre hartuko dugu, bale? Hor, hemen desbiderauko gara, baina gero handik zeituko dugu, bale? Egiarreta jartzen daun inguru horta. Hemen dik jakin Etxeberria, horko gaineko herri txiki horta juten gehala, bale? Baina gu egiarretaldea, hortik ezkerre hartuko dugu, bale? Eta zuzen jarretiko dugu. Bueno, eta gu bideo hortan txegeto zen, bale, hemen desbidera bingea. Bale, utzi egin deu bideoi, nun utzi deun lakturale kontan, bale? Espakizuen nun getzan lakturale, hemen txegetzen, bale? Hau da lakturale zaune, ez ne harrauk eguk, bueno, izan, ez ne osoa bintzet, lakturale hartzen dugu. Zaporeko xoak, eta hola, bueno, ez diare zepatzen egia, ezetetik, Baina, bueno, agintzazuen, bale, guk bide hau utzi indeu, zati hemendik madotzaldea eta jundiko, bale? Eta hemendik aurrera zaitzen mazue, baina lekun berrean jundiko, bale? Baina gu bide gurutza bartu deu, hemendik egiarretaldea jungo, bale? Orduan, lakturale kontan ezkerrea desbiderau. Ega. Bueno, eta hementxe bideen gatozela, egiarretaldea baino lehen hau, puntu, bueno, erligio ikuspegitik puntu garrantzitsutako bat, bale? Itxasperriko Santiago Eleiza, bale? Gaur egunen ibilbideak, bueno, erligio ikuspegiti baino gehiago kulturalki egiten diela iruditzen zat. Baina, bueno, erligioa naiz eta ez sentitu edo, bueno, ez izan, bueno, gai nagusi bezala, bueno, kulturalki historikoki bakarrik daukien esanguratxutasunagatik bueno, hemen txeda, bale? Itxasperriko Santiagoko Eleiza, bale? Ikusten duzu, parketxoaz bezala daula jarrita, iturre batekin, umentzako jolastokie, men, hor bado baina ume gibiltzeko tirolina antzeko bat, eta non, tirolina antzeko bat, jendek ikusten honen bagarrik izketan, gauza pentsago. Baina, bueno, bale, egiarretan txedo, bale, baina hautzaka jarraituko, bale. Hoxe, bide, hemen bestelare egoteko leku lasaitxoa dago, ikustezu? Ondo zainuta dago, politia, bale. Orduan bat tira, erligioa norbeak gehiago gurtu o gutxigo gurtu edo batez gurtu, bueno, halare, kulturalki, historikoki, leku esanguratsu bat dago, bale. Bueno, gure bidek, errepiden, egiarretalde jarretxuko du, bale? Tira, gozen. Bueno, eta hemen txe, ziur nau, zuetako gutxik ezagutuko don, herri bat. Egiarreta. Ez da oso ezagun, bidetik aparte gatzea. Une etorri in behar da. Bida ze etxe politiaren. Dotorek, Epa, egunon. Etxe politia gara gero hemen, Baina jende gutxik ezagutzen dugu.
bidetik aparte gatza zate honek ez dauke ezin dezu inoa jarraitu, hemen bukatu ikia bidea. Orduan, honea jautako, bueno, hane txarren dao, ekai, zuatzu, nire hau da, egia harreta. Vale. Herri politia, baina, bueno, ez ezagune oso. Ziurren zuetako gehienak, ez dezuela jakingo. Vale. Ba, bueno, zoragarria, herria, vale? Ikusten duzu, eta, bueno, bidea nundik da bidea. Gusten dituzuek ez ziok. Hotxe die bideak. Guk hemendixe garratuko du. Bueno, eta gu hemendixe gatoz. Hemendik erretik gata itzen da, baina granja taldea. Gu jarratu behar dugu hemendik, bale? Hemengo gezionek, ikusten duzu, esaten dio, horrea dela, orduan. Etxe tarte ontatio, jarratuko du horrea. Holaxe, herri txiki hau, atzea utziko du. Vale? Egia harreta. Haze politia. Eta ja sartuko geha Santiago bidea, ja itxura gehiago dauken bideetan. Vale? Gusten dezu. Vale? Bidea, ba, bueno, Santiago bideeta eiken da oituta daunantzako, ba, bueno, esanguratxu dien bideak, vale? Gusten dezu, Arakil bailara hau, nolakoa da. Gaur lainoa dauta, bueno, altxatzen pixkat irudi politiago egitzeko, bale? Baina, bueno, ez nahu nahi norrai da. Euski gaberra pixkate garbitzen nion. Guk, hemendik aurra. Bueno, eta bideo ontan txegatoz, bale? Horre egiarreta dau, 800 metrola egongoa. 800 metroa, bale? Bide gurutza hartuko du, bale? Hortxe gezia ikusten duzu. Gezi horie urdinen gainen, hoixe da. Honejako bidea. Hau ez dugu hartuko, hau hemen belartzari eta dijo. Hemen dio bueltatxoa torratzeri bueltan egin da, bale? Orduan hemen, eskubia. Oazen ba. Bueno, ikusi zazuen nungo atzan. Leku politiak iruditzen zazkin nahi. Hane giarretan utzi deu. Eta bideotati batz. Eta bide antxe beriain, lainotan esnauz. Arakil bailara, vale? Horren honik, hor dau, etxarren. Handau ekai. Zuatzu herria, tor satrustegi dau herria, vale? Eta hemen di bueltan, Iriberri edo Villanueva atako gehauen hortxe daula. Eta gero aurrera zeituko du, vale? Baina onartu zazue, leku politia diela hok. Leku zoragarrik. Ez da unegera banetzako, mendi pasau beni honi. Xarma dauke. Gaztelu eta txurregi hortxe. Satrustegi goaitze. Dan berien. Eta jurbain puntea. Vale. Baina gu gaur, hemen ise batz. Bazen. Bueno, gu hemen ise gatoz. Vale. Hemen txe baldapa bixiat. Eta eskutan ekarri bizikletaz, eta, bueno, lokaztuta da, eta pixka eta arrestak hor, baina, bueno, oin ez eiteko ez dauke arazoik, Vale, mentxe kurban ikustazu, seinalek eta gare hor, guk ezkerre hartuko du mendio. Vale, ikustazu, beti ire, fletxakin, fletxa hoi jarratu hartai. Hauxe da, vale? Orduan, venga, bideo horretik aurrea. Bueno, hemen txe, zubitxo igaro eta hemen dixe jarratuko da, bale? Hortik bidetxoa. Bueno, zubitxo igarotzen daunen, hemen itxita dau baiakin, bale? Hau pribatu da. Hemen dixe, bidetxo hau, eta hortixe, ezkerre jarraitzen doan dio, bale? Bideo ni jarratu. Bueno, eta hortxe,
Zubitxo igaro deu, hemen dio 60 metroa. Hemen tramotxo esku zein marko zuen. Vale? Oso leku estuk eta dare batzutan da, baina, bueno, oinezako ez dugu erazoi, bale? Eta iatzen gara puntu onta. Bide gurutzonta ezkerrea. Vale? Gu zentzu hortan inbardo sakana, orduan. Aluntzakar. Bueno, eta hemen txe, Iriberria sartzen, bale? Esan honet hortzako egiarretatik orpistaz, jo, ba, igual inditeu 3 kilometro, 3 kilometro igual inditeu. Baina, bueno, ez dago zailtasunik, orduan, xamor. Bueno, eta hause, Iriberri Villanueva. Bale? Eta hementxe, hause da herri. Mira, ze etxek, Ze etxetxok. Ze etxetxok. Eta berremen nundidan. Betu barko da, nundidan. Venga. Bueno, eta hortixe gatoz, bale? Iturri hontan, plazatxe hontan, hementxe, eskubi hartuko du, bale? Hortik aurrea jarretiko du. Venga ba, bazen, beha ze etxe polite daren. Aurrea. Ez dut ikusten ze arrastoik, fletxa hori eta hori ez dut ikusten. Bale, baina tira, horti da, bale? Venga ba. Iriberri. Haze etxek, Ostras. Arai batekok. Eta oingoat, Jabarraldea. Vale. Bideo konpondu indue. Esan, era beden, men Santiago bidea irik izala, oindala urte batzuk, eta oindala gutxi, men ziklobidea, ero, egin due baitare, idurtzun dio egino arte, edo araba arte, eta, bueno, aprobetxatu du, bide konpontzeko. Justu Donejako bidek, Santiago bidek ez dol leku guztitan koinziditzen ziklobideekin, baina leku askotan bai, hemen adibidez koinziditu iten dut, ikusten ezazua, ze leku zerra den. Eta bidea, argitzen nahi do, argitzen eta garbitzen. Vale, eta hemen dau ziklobideko seinalea. Idurtzun Agurain. Vale, Idurtzun Agurain. Eta bidea ikusi zazu, Sakana, ze dotore daun. Eta hemen ja leku ezagunago eta atako geha, vale? Hor aurren ikusten dan Elizeue Jabarkoa da. Hau hemen paren dauna Malen o Madalena itzo hoixe da, nire kanalen badau igoera bat horreako, han atzen San Miel da atzen Artxuetako tontorra, vale, orduan ba, venga, leku politiek hementxe, aurre jarratuko da. Eta hementxe, roiz politiontan gatozela, Madalena itzazpiontan, hauxe da, Jabar. Jabar herri da hauxe. Ez iruditzen zazuen politia da, no. Eliza, Jorritxoat.
Txedatza, bai? Gure kabia. Txea, Jabarren. Hauxe de Jabar. Hauxe de Jabar. Vale. Guk bidez Irainetalde hartuko dio. Bueno, eta hemen txe Jabarra zentzile hau eta bidea mazte behize, bale? Txe bedia indiaula hor San Miel eta hemen Lenaitz, o Malen, bale? Zela saitasun ez joken hemen. Hemen bideak koinziditzen di, bueno, errepideekin, bale? Santiago bidea errepideetik behaltzen di. Bueno, hor aurre xego behize, desbidireko goizte, bale? Ega ba. Bueno, testakit aurreko trama grabatu duen, hortaz, hauxe, Iraineta, bale? Hor bideti desbidero gira eskubia, bale? Malen o Malenaitz, herri, bale? Eta hauxe Iraineta herri, bale? Grabatu utzikoet, zeti, bueno, gurutzauko dut, eta gero ezkarre hartuko du behize aurreaka, bale? Martxan utzikoet. Han frontoia, eta horra horrexego elkartea. Taberna egita ez da berri dut. Iepa! Joder. Txakurra zain emek, hostia. Ez di ezer egiten, dana esan die, txakurzale guzti izan die. Ez di ezer egiten. Egiten non arte. Vale. Vale, hauxe dek, Iraineta. Ha? Ba, gurutzatuko diago. Hauxe dek, hor, iturburatzeo, jende udan paseatzeko taitik. Urruntzureo deitzen dana, ha? Bueno, ume eginda paseo xamur bat eiteko, erreztatzeok. Vale, txauek beste mundu gezer, baina, bueno, hortik bertatik juten baita Malen hoi iotzea. Ne kanalen baukuzue bideo bat, ziket iazkoa zer den, ba, horrea iotzeko, vale? Orduan nahi zuenak bilau, beti bezala, bi bideetatik egiten dira, vale? Zail xamarratik igotzen gaiztek, soka batzuk ibiliz, eta jetxik gaiztek luzego gotik, baina xamurra gotik, vale? Orduan, ba, zuek ikusi, zein nahi zuen, vale? Hoxe, Malenaitz. Eta hemen txegoain, erdiara gozu bitxoatik garo, eta aurrea jarraitu dio. Hauxe igaro eta aurrea. Bueno, ba hortxe. Igaro dio zubia eta aurrea, bale? Hortik aurrea zeok urruntzureo, iturburua. Hale, baina, bueno, gaur ez ditzeko horra. Baina, Malenaitz iotek honi dazu, hortik hartu bat. Zubia igaro eta eskubia hartu, bale? Gu hemen dira, uarte alde egun gaztek. Baina, lapatxo mato beste zeo, baina, bueno. Lasele, bale? Pega! Bueno, eta hemen txe uarte aiatuz, hor ja pista atatzen gea, pistati bidionta. Hemen dago, erligio aldetik, bigarren leku izan guretzen, bale? Santa Maria Zamartze edo. Eleiza romaniko uste dala, baina, honek urte asko dauzke, asko, vale? Eta, bueno, ba, Santiago bidea erligio bat iken honantzako pentsatzet gurtzeko tokia, to izango dala. Bueno, sarrera ino sartu ingo naiz, bale? Zamartze monastegia, bale? Hemen eskubitik, Samiela iotzeko bidea ikustezu. Bueno, honea sartu ingo.
biniz. Hauxe da, Zamartzeko monastegi. Bueno, hemen ez dakit ba. Estelako zeleku daren monastegi hau da bintzat. Pero bila romanikoa, bueno, niz nago oso aditu harta baino. Bueno, ikusten dut teilatu eta restaurata daukela. Y bueno, pareta hau ematen du originala diela. Bueno, boixe. Hemen badakit horreintzien kata batzutan eta topatu zituela peregrinon da oin dela 1000 urteko eta arrastok. Vale? Hortxe, horre altxeuta daun lekuitako maten. Bueno, peregrinazio garaien da, garrantzio bizona. Vale, bueno, beste gu bain, atea eta zeitu ingo daurra. Bueno, hortxe guztien dugu, bale? Zamartzekoa. Hemengo betzeatenok, Arralarra San Miele jotzeko, hauxe da pistea. Bale? Hoixe da. Bale? Eta, baina, bueno. Venga, hemen digu arte aldea. Bueno, eta hemen txe uarten, bale? Hauxe da uartearakil. Hemen zubitxoi igaro, eta uarten sartzen zate, baina gu gaur ez geha horti sartu behar. Hoi utzi inbar deu. Horren orde ezin behar deu. Hoi utziko deu. Eta hemen dixe sartuko da, bale? Eskubia ikusten duzu. Tratorea dijo nue, hemen dixe sartuko da. Nekin behin inda zaite bideo hortatik etorren izen ja. Etxarretik buelte inez, eta gero hemen dijunez, baina oengo bidea hemen dixe da ba, bale? Fletxa ikusten duzu. Venga, ba, horti sartuko da. Bueno, hemen dixe gatoz, bale? Aldapatxoa da hemen. Bale, bideo hontatik gatoz. Ezkerre hartuko du, bale? Hortik, zuzen. Venga. Bueno, eta hemen txe, anatzen utzi dugu arte, eta ikusten ja. Hemen txegoaz behize, hortxe berien paren ja. Hoizen hasieran pixiatu urruti ikusten genuen, oantxe ia parea azalta. Hemen eskubia daukeu, nekin egin da dauzkozu. Jarraitu diazuenak bintzat, hortixe gesten San Mieli bueltan da, bideo txoatzu gehin da. Eta guain hemen dira bideo ontatixea jarraituko du. Hemen esan eskubitak gehatzen diela bi eliza sartuko ez ganak. Bat lakuntza uste diela gaina. San Sebastian, Sastin, hemen ez gana. Eta beste aukorrezpana, San Pedro izan lehike ustet. Bueno, hori bidetik aparte gehatzen dira. Eta ez ditu ikusiko. Orduan, bueno. Hoxe. Eta hemen, bueno, tramo haure bidekin koinziditzen. Hoxe iguera da, lakuntzako pertza deitzen zaiona. Histori kurioso dago horrek. Komentauta dauket lehen haure kanalen, así que ez dizu errize kontauko, baina, bueno, hortixe gora da. Vale, hoen bidea, hortik aurrera. Tira ba. Zuzen. Bueno, eta gu bideo ontatik gatoz. Vale, uartetik jungea, bueno, baratza eta zela inguruko pistatatik etorri eta bideo onta. Vale, eta hemen puntu onta jatzen ga. Vale, hau zer da? Hau da zubi bat, oinezko zubi bat, trenbidea igarotzeko gainetik. Orduan egin behar deuna izango da, hemen jaitxingo gara, eskutan hartuko du, eta hemen gainetik taka, pasarela pasauko du, eta lakuntza alde hartuko du, bale? Hemen diseitzen mazu ere lakuntza jundeike. Baina, bueno, bidea hemen dio markauta, bale? Orduan, igaroko du, eta eskubitza hartuko du, ja, lakuntza aldean sartzeko. Bale, hemen, fijatzen bazeate. Ikusten die, bide hor, bale? Donejako bideko. Bueno, jendea dator da moztu inbat. Haien,
Bueno, baguk hemen dixek etxi, hortik jarretiko da. Bueno, eta hemen txe Lakuntzako herri. Hau da Lakuntza. Hementxe Lakuntzako plazan. Hoxe da Lakuntzako plaza. Bueno, bauen Lakuntza nin bardiuna dek hementxe ezukeo plazea. Hementxe Eliza. Lakuntza paren iken diuna dek ibilbidea pasatzen dala, autobian bestaldea. Vale? Esan dezan Irurtzundi Lakuntza arte Santiago bidea dijola autobiatik nola beti esateko San Miguel aldeko mendialdea. Baina guain igarotzen dek tramotxo baten berien aldea o Sandonato aldea. Vale, toin unik egimentxe Lakuntzan. Hortixe. Mintxezok Eliza, hemen gaztetxea hotzi ezarrano. Parranda mato beste indago beztek hemen. Eta hementxe igaroko dio, vale? Hementxe azpitik igaroko dio. Eta esango dizuet, nun sartzen gehan, ze bidetan. Bueno, Beliza hortzeok, pasabide azpiti hortzeok. Eta hemen autobiako bidea atabe, begazazue. Hemen dixe jarraitzen di, bale? Hemen koinziditzen dik ziklobideekin bate, bale? Ordo ningo dira, hemen dik eskubi hartu. Hemen dixe, pista ontatxe, tapa, Arbizu aldea. Venga, gozen. Bueno, eta hemen Arbizu aldea aiatzen, bale? Uste dezue bideak eta konponduta zerek. Bueno, eta zuzendu barraneok, bale? Esan dizuet Lakuntzan autobiatik ezkarrea pasatzen iztegela. Ez zuzena, bale? Autobia horretzen jarraitzen. Zanean, errepidetik ezkarrea, bale? Lakuntzatik Arbizua dikon bidea hortxe zihok. Bale, zanean alde onta, bidoztatik alde onta etorri dela. Bale? Bueno, venga, Arbizua sartzen. Eta hemen Arbizua jatzen. Bueno, eskolak, ikastolak, etzeko egarri zerdien okei esan. Mentxe, Santiago idea, hemen dixedek. Etxe politxeken. Arbizu oso, beha hortxe plaza, herriko plaza. Arbizu oso herri politxedek. Oso politxe gaina oso ondo zaintzen die. Oso ondo zaintzen die. Udaberrin da, etortza izonea. Nintzea konkurso matu itzen nien lora politxena zein jarrio doktore egitzen die. Hementxe arraste jarraituz eta hemen gurutza dira, kale nagusia gurutza dira. Hoxedek
Arbizuko kale nagusia. Hauxe. Hauxe, hola. Gurutza ingo diau. Aurrea. Jahegatxea, herri. Eta hemen zeok, Baserri, jatetxea. Oso gomendagarri. Eharra, egizan, hauxe. Hala, gu hemendik aurre. Bueno, eta getozen bidea, horko hortatzi xeateatzen dugu, bale? Errepidea gurutzauko diau. Eta hemen ziklobide hontan txe sartuko gaiztek, bale? Justo ez jarrita daula. Santiago bidea, hemen dixe hartuko diau ezkerrea, eta bide hontatixe jarraituko diau. Bale, hau ere ziklobidea gainera, bale? Aprobetxatu diau. Bueno, eta hemen txegatu zela ziklobidetio, hemen rotonda atatzen da, eta rotonda ningo dugu poligonotata. Eta poligonotati, taka, errepiden ezkerreko bideti jarraituko du, bale? Tira ba. Hor baikor, ana ML, vale, ba poligonota sartuko gea, vale, eta hementxe dau bide bat, hementxe bidea dago, vale? Hemen digetxarria ezkerretik bide bat dagoen da, ja, haizea ez dakit ondo entzuten dan. Vale, ezkerreko alde hontatik jungo gea, vale? Naiz da bain, ba, bueno, poligonotarteen emate horraroa bidea, baina bai, poligonotatia jungo gea, vale? Bueno, ba, gu bideo ontatik segatoz, bale? Poligono industrialetatik eta Arbizukotik hemen segatoz, bale? Zaiten dagoen, puntu onta iatzen ga. Bale? Hortxe dau etxarri, etxarriko eskolea, atzen ikastolea, hor futbol zelaia. Zein bar dau, etxarria sartzen ga hemen eskolatako bidetio. Hau igo, eta hortxe zubi igaro, eta etxarri zeharkako. Venga. Bueno, eta hementxe etxarrin. Hala, igaro deu zubie eskolatio. Ben ikustez behar arrastoa. Eta, bueno, ben aprobetxatu du ziklobidea eta marrazteko. Vale? Bueno. Eta hementxe etxarri, bale? Hauxe da, etxarriko plazea. Etxarriko plazea hauxe da. Bale? Jesus kotxea besteik ez. Bueno, ba esan dago, bale? Hauxe, etxarriko kale nagusia, hortxe plaza. Bueno, Santiago bideak hemendik zeharkatzen da, bale? Hortik gatoz. Bueno, hortxe, Santiago bideko seinale badau eta gezki dago, hautzak agartzeo. Hoi jarri donak, hautza, hortik igaro behar da, bale? Han, eskubida hartu behar da, bale? Orduan lehenengo, aurra. Bueno, ba hoxe, hortixe, udaletxe hortxe da, udaletxeko kantoia neonez grabatzen. Eta hemendik igaroko dugu. Eta kotxe txurioi daun hortan, eskubia hartuko du. Friosnago hortan, eskubia. Hortxe, fletxa, eskubita. Hemen dixe, hartuko da. Hauxe da, etxarri. Haren hausitik ez dira pasau, baina tira. Zuzte hotxa honemen. Mentxe, seinalek, vale?
hemendik goiti behar. Hauxe da, Zaharminetaseko bidea. Vale? Eta oain inbar dago hortik ezkerre hartu, eta hortate sartu goa batzatan. Hortixe, bale? Ardiatuko naiz. Bueno, ba, orduan hementxe, hartuko deu. Eta ben ezkerre hartuko deu, eta hor behize 1 metro barro, behize ezkerre hartuko deu. Vale? Aguanta ingo eta 1 metro bagarri dieta, vale? Epe. Hostia. Joder, ondiztorrenak. Vale, hementxe ezkerre hartuko deu behize. Eta hortixe, ungo beha. Bakaiko aldea, bale? Oinez itezuenen hemen digun gozate, bueno, ni gaur bakizue, bizikletan egin egin izela. Bale, orduan, hemendik ezkerre hartuko dugu. Bale, hemen dio. Hortik jarraituko dugu, bale? Venga. Hortio, tapa, bakaiko aldea uta. Bueno, eta etxarrin hartu du baratza ingurutatio, hementxe, trenbidea azpiti pasatzen den, tunel hauxe, igaroko du, bale? Hauxe igaroko du. Xupa! Eta hemen, berriz, ezkerre hartu, eta hortik aurre jarraituta. Hortik ja, bakaiko aldea, GH aldeatako gar. GH Guerra Hermanos enpresa. Bueno, eta hemen txegatot, biontan. Antxe, Iloitzeta, eta antxe Santa Marina, Koeleiza. Vale, eta hemen eskubitea ikusten dugu, GH edo Guerra Hermanos enpresa. Vale. Gruak egiten dituzte. Oain zein behar deu, hor pare gorri bakaiku da. Oain bai igaro behar deula autobia gainetio, bueno, gainetia azpitik, autobian besta aldea pasatuko ga. Vale? Ez deu jarraituko hemendik zuzen, baizik eta bakaiku herria sartuko gea, eta besta aldetik bailaran, besta aldetik igaroko deu Urdien arte. Ulertu zazuen. Hortik eta badau bidea juteko Iturmendia, Urdiena, jundik ez du hortio, San Pedro aldea. Baina bidea dau planteauta, hemendik besta aldea igaroko deu. Herrie gurutzau, eta esan dezan, belartzarien gaineko partetik, eta zuaitzaren azpitio, gainez gen jungo gala, lehenengo Iturmendia, eta gero Iturmenditik Urdiena. Eta Urdienen behize alde honta igaroko ga. Baina momentuz, zubia gainetik igaroko deu, eta bakaiko sartuko behar. Bueno, eta puntu hontan txe, hortik etorri GH-etik, autobia azpitik, igaroko deu, eta herrin sartuko behar. Vale? Bakaiku erretxo honta. Vale? Eta hemen badau eliza bat, eo... Bueno, zehaz bada bintzita. Vale. Bueno, Erti gora. Epe... Mendi gora, vale? Bueno. Hemen txegare bakaikun, vale? Hortixe etorria, hortixe. Hau da, errapide nagusia, bale? Guk ingo dugu hemendik hartu behar dugu horra, eta gainetik, hor gaineko pista bat sartu behar dugu, eskubidea hortik Iturmendi aldea jungo beha, bale? Orduan, lehenengo hemendik igaroko dugu,
eta aurrean gu, bale? Ega. Bueno, orduan hemen dixea, zaituko dugu, bale? Bagaiku herria, hauxe da. Bale? Kotxe hori datorren lekutik jun behar dugu gaur. Usten ez zuen markauta daula. Leku batzutan uste arrankatu jaituela arrastu, baina tira. Normalen zaintzen du. Vale. Hemen etxe hortan ezkarre hartuko dago. Hemen ezkarre gora. Hementxe. Abatxe. Bueno, tako gora, ni txerrendu nahi nahi zeiten, baina, bueno, printzipioz, oinez zeitzekoa da, edo. Vale. Eta hemen, eskubitartu da. Hemengo bide hontatik jungo, bale? Venga. Hemendik Iruaitzetako bidea da. Eta Santa Marina, bale? Iruaitzetak hor dara ginen. Santiago bidea hemen dixe. Bueno, hemen bakaikutila ateatzen, bale? Ikusi zazoia hemen ikuspegi aldau itala. Bale, anparen ja ikustetu Aizkorri eta Aratz ezkarren. Han olaztiko arrobiko kanterak. Eskubin gainen, intxuspu eta berno, eta behizetat hori danak, anatzen putierri. Vale. Eta ja oso atzea, han utzi ditu. Oso atzen utzi ditu ja, San Miguel doiek, goizen abitu ganen. Vale. Orduan, bueno. Ustez, sakana, zenbate ikuspegi desberdin azkan. Vale, torra altxasuko kantera, autobian ikuste dituzunak. Hemen Santa Marinako eliza. Horrezkarren Iruaitzeta. Hemen garbi-garbi guztia, zer esaten den Iruaitzeta. Iruaitze. Die, garbi-garbi. Iruaitzeta eta hor. Segun ze angulotatik ikusten zuen, zulo bat ikuste autobiatik. Hortxe Santa Marina. Zan hemen di parapente motatzen dira. Parapente motatzen dira gaina hortatik. Vale? Tan aurren barga gainengoa, altxasukoa. Bueno, aliauko gehutzare. Vale, venga, gozau. Pistataz eta ibilbidetaz. Bueno, eta hementxe Iturbendea aileatzen. Vale? Anatzen ja urdiain daga urrutiago altxasu ikustea. Vale, eta hor Laieneko aitza. Oindala gutxi bideo atein dut, hor Iruritako gaztelu eta anatzeko aitzoitan. Vale? Orduan hemen dixeia, Iturbendea sartzen. Behitu zazue zeherri polikedan. Ebe. Polike da hau gero oso.
ikusi zazue. Mezido, hemen herri hontako etxeketa ikustea, ze etxe puska daren hemen. Eta asko zan mandazainegatik. Lehenau garai bateko mandazainek bide nagusi Iturmenditi pasatzen zen, Bernoako bidea. Eta badirudi, garai hartan diru asko intzola bertako jendek. Orduan ikusten duzu, ze etxe puskak. Bai hemen eta bai Urdiainen behaldiko etxe dare. Naiz da kanpotik igual errepiden pasatzen zenen emateo itxusi xamarra. Batipat Urdiainek, zeatik, fabrika hori dauke. Eta harin daula eta... Baina, oso polite. Eta hemen ja, Iturmendi aldeko bidea hartzen dugu irtera, bale? Eta hemen Iturmenditik irtetzen, ikustazue, ziklobidea dan honekin, nola konpondu duen bidea hau. Lehen hau zan, balastroa edo todounua ditzen zaio narrikin. Eta, ume txikik eta eroitzeko arrisku egoen bidea zazue. Nolako bidea da? Zoragarria. Eta horra aurreago Urdiain herria, bidea zazue, ja familik eta nola biltzen dien bideo ontatio. Zoragarri da. Venga, Urdiainen sarreran behize grabatu dut. Eta hemen Urdiaina sartzen. Beste herri zoragarri bat. Hemen behaldiko etxe puskak zerek. Kera garrek. Barroa sartzen bazate bintzat. Bentsa, eleiza inguru aliatuko. Eta hemen behera ingo du. Ez gara sartuko errein. Hementxe, bale? Hementxe gare, Urdingo elizea. Urdingo herri hortxe gatza, plaza eta hortxe dago. Gugin behar duena da. Hemen dike, bera. Bale? Hemen bera atako dugu. Baina jakintza zuela hemen behaldiko herri daula. Dotorea hor sartzen batzate. Hostio. Zoragarri. Hemen besta bide bat egin hau iruko bigarren etapa edo. Hor sartu eta etxe puska dare. Bale? Bagu gingo dugu hemen dio, goiti bera jungo, bale? Venga, ba. Eta gu hortixe jetxigea Urdiaindik, bale? Hortik juten da, Altsasu aldea, eta hortik Iturmendi eta Arbizu aldea, Bakaiko aldea. Bale, baina gu gingo deuna da, hemen di bera jun, da tuneloi igaroko deu, eta bide zaharre hartuko deu. Urdiaingo igeri leku taldea, jungo hortik aurra, bale? Venga, ba. Eta bide ontaxe gatozela, hemendik Urdingo igerik lekuta juten dela, hemengo bide gurutz hontan ezkerre hartuko du, bale? Tira ba, hortik aurra. Eta hortik gatozela ja Urdiaindik, hemen ja Altsasuko bide eta aiatzen ja, bale? Bide gurutz hontan ezkerrea ingo du, bale? Hemendik ezkerrea. Bale? Eta ja sartuko gea BTT, Altsasuko BTT egiten donak eta bideok ez zautzik, bestela, Altsasuko ez da nago ez ditu zautzen. Hemen nuen hilerritik aurrea sartuko gea, Altsasun da ikusiko zuen, zeharkatuko dugu eta pasatuko dugu. Eta gero, ikusiko zuen no alde hartuko dugu, trenbide alde hartuko dugu Altsasu igarota. Eta hemen txeia,
hori ikustezu Altsasuko etxe diorik. Hala. Bida berien, ze urruti utzi deun. Nien lan atzeatzen. Dakit ikusten dezuen. Hementxe gainen dau, Bargagain deitzen zaiona. Dermioa. Kamaran ezan, zeman hor dau gurutze bat. Zakit, 5 metro laukeitio altutan. Nik biztaz ikuste, baina kamaran ezan zemango. Vale. Eta hori sartuko Altsasua, hilarri paretio. Vale. Hortxe autobian ikusten dien, etxegara taldea zoatzenen eskubia ikusten dien kanperak, hori die. Atzeko mendi hori, Gataungo mendik. Vale, eta han, Aratza. Vale, eta gu, hemen, hilerritio barrena, Altsasua. Vale, venga ba. Eta hementxe, Altsasun. Altsasuko plaza hemen. Hauxe Altsasuko plazea da. Hemen ikustezu, Eliza dago hor. Aurrera jarraituko dugu. Eta hemen txeparen udaletxea. Hala? Udaletxea hemen txeparen. Gurutzago dugu eta horra aurrexago ezkerre hartuko dugu. Bueno, nik hemen ezkerre hartu behar dut. Naiz da kontrako norabideen hartu. Gu egin behar dugu. Kale hontan aurrea segi, aurrea. Vale? Venga, kalea utziko dugu eta kale hontan aurrea ingo dugu. Bueno, eta gu kale nagusitik kale hontaka desbidera gea, han. Vale? Kale honek hemendik zeitze, baina guk behar duena da, hemendik desbiau behar dugu, bale? Hortixe igaro behar dugu aurrea, bale? Orduan, hemendik hautza. Bueno, eta bideo hontan txegatoz, zubi hauxe igaro behar dugu, bale? Autobian gainetik igarotzen da, bale? Hemen, hortik Gipuzko aldea ikozte, Etxegarate aldea ikozte, bale? Handi Vitoria aldea, bale? Guk hau gainetik igaroko dugu, eta han, ezkarre hartu behar dugu. Bueno, ikusi izazue ze puntutan garen, bale? Hortik Etxegaratea juten da. Eta hemendik Gasteiza, bale? Orduan guk ingo dugu horrea eta gero ezkerrea hartu behar dugu, bale? Ezkerrea hautzaka. Hai! Bueno, eta puntu hontan handixe gatoz. Ikusten duzu, hemen seinalea. Geltoki aldeko bidea hartuko dugu, bale? Venga ba. Bueno, gu hortixe gatoz, bale? Tunela bigaru dugu. Hemendik eskubia geltokia dugu. Gukin behar deuna da, ezkerre hartu, bale? Ezkerreko bidiontatik jun behar du. Bueno, eta hemen etxe egiten deuna da, hemen trenbidea dau, bale? Ez gea gainetik pasatuko, bale? Jipin ez da bingo. Azpitik pasabide bat dau, bale? Orduan hemen dijetxi, trenbidea, eta behizek gora atatzen ga. Eta hor ja, ezkerrea etxe horiten ja, ezkerrea, olazti aldea eta ja ziordi aldea hartuko du, bale? Grabatu ingo dizuet. Trena, mendixe pasatzen. Bibia da hemen. Bat ezkerrea, eta beste eskubia. Hau xerek, banatzen dien puntua. Nahi ba.
jabetu genuen. Bueno, autobiak bezala, ez? Bat Gasteiz aldea, eta bestea, Iruña aldea. Puntio hau xede, gordo. Oida, jabetu genuen, bale? Orduan, hemen ja, behizea atatzen eztek, hemengo baserrika. Bale, han bestaldetik, azpetik pasagoiztek, eta hemen noen inbardi hau, bidea hartu ezkerrea. Eta hemen deixegi. Eta esango dituet, nun desbiderako gehan. Ikusten dut, hemen txea. 150 metroa desbidera hor gala, así que grabatzen jarriko dut. Eta bueno, hemen leheno bidea kaskarra zean. Hauain, bida, ikustiat konpondu duela. Bai, konpondu die. Pena, haulago etxeek eta zerbait izango ama. Bale. Boen bide etxo ontatixe, ingo dio. Bale. Gustazue, konponduta zeok. Eta kotxeek ez igaratzeko poste jarreta, Santiago bidego arrastok, eta ziklobideare hemen dixe zigo, bale? Orduan, hau utzi, eta hemen digun eztek. Bueno, eta hemen txego atzapa, altxasutik gata gaiztek, Olazti aldea. Bagizuen nundi batan. Bagizue zer da nahi. Oine lan entzego, igandea, baina. Cementos Portland. Horren atzetik baztek. Vale. Normale autobian horren aurretik pasauko zeate. Vale. Ba, bide hau zeok horren atzetik. Eta bidea konponduta zeok hau. Ziklobidea hemendik seitzik. Ba, hoxe. Bide erosoa dek. Vale. Erosoa dek. Baina, bueno, hoxe akutsi nahi nizuen, bale? Kamara etzi azemat ikusiko, baina ostotartetek baina, tira. Munstroa, hoi dizeo, munstroa hor. Bale, bueno, utipitapa, benixe. Bueno, bagu bide horretik etozek, eta hemen txezeok Koskobiloko koba. Bale, hemen kantera eginda erdia usita zeok. Baina hemen zeok Koskobiloko koba, hemen txezeopa, bale? Hemen, ikusten mazua, Bueno, panela hausita zeok, baina hemen txezeok Koskobiloa juteko, horti bidetxo bat zeok, sarrera bat zegostik, eta zeok hemen txe lateral ontan txezeok, bale? Bagarrik hemengo kantera honek eta tetxu eta txikituta zezkek, bale? Eta uste jatu hendik aztertzen nahi dela ditxita daula, baina, bueno, bertaino jundik ez, hemen dizizteok langa txiki ontan txe, hor txe ezkerratik juten mazate, bale? No, bueno, guk hemen dizaituko dugu, baina olaztia ez izte sartuko. Eskubi hartuko dugu ziordi alde. Bueno, hemen txe, bale? Koskobiloko koba hor txezio, zehar hontan. Bale, hor txezio panela hartzen xago. Ui, ia eroin izan. Eta hemen txe, bale? Hor txe. Hor puntun batein ozeo, Koskobilo. Zigat, hemen ikusten da, sarrera... Zigat, bilau. Bueno, hor txezok nahi bazue, bale? Bale, bueno, guk aurrera zaituko dugu. Bueno, eta hemen txeia Olaztiago sarrera zeok hortxe. Bale, oinezkoa, hortxe elizea zeok, baina gu ez diagu horra humar. Gu gimarrea hemen dik ziordia, eskubi hartu bideo puntu ontan, bale? Hoi utziko dugu eta hortik ziordia guzti, bale? Ega, gozen. Bueno, gu bideo hortan txegetu zeok, bale? Koskobiloko koba hortxe zeok. Zehar hortan, bale? Mentxe, pare-paren, Olazti, bale? Hendik Olaztitio Urbasa ioteko portu, hortxe zeok. Bale? Hantxe, Bargagain, zere gaurreago, eta bueno, hemen dira
ibilbidea toin daneok. Hiru mendizarrak edo Altsasuko buelta inianen, handi bueltan ziordietan itzen gaina. Vale? Hola ziaztio joan. Bideo ontatixea ziordiatako izteia, bale? Orduan, venga, ira aurra. Bueno, hemen txegatozela, hortik izte hartu behar. Hemen dik hartu behar diau. Vale? Zubi igaro behar diau. Errekatxoa pasau. Mehetzian hola ditzen. Eta ikustezue. Santiago bideko seinalea. Venga, aurrea. Eta hemen ja ziordia, bale? Eta bueno, gaurko bidea ere arapikuk. Eta saharrak. Zozua, joan guztua. Ara, hemen etziket. Zeati dauna. Motoi ez pasatzeko, Ziapa, undimentun bat oleango hemen, nun bat jo. Motoi ez pasatzeko da. Oinezko egin malimea pasa ere bat itxiteko zin. Bueno, bezaten izuena, bale? Gaurko ibilbidea bukatzen, bale? Ziordia aileako gaiztek eta hortxe bukauko dio. Bueno, ziordi pixia eta aurrea pasau behar diatzatio Arabako mugaino huneket. Eta antxe bat testu igueba, bueno, Arabako bat emati magozat. Hortaz, Araba malimazio bat ematolako gauza egiten aitzen dana, nahi degenen hartu hemendik eta segi. Zuegetzik, no alde jotze zuen gero hortik eta. Orduan, bueno. Eta, bueno, zer esan, nik hau eakutsi zuet, bidegurutzek bakarrik. Esateko bidegurutzek eta, bueno, zertxo bai gehiago, baina, noski, honen xarmea zeuke gau eitek, baztarrak ikusi, aizea sentitu, usaitu, belarra ezetasune, osto gero itzen nahi guain. Ni gau pixiatzuek eta pintzela atxot eukitzeko ezkar eskubino hartu, nundi joan gutxi gora bera. Zati hau oinez okerrezpaneok bi etapatan eitek. 40 gehiago kilometroituk, eta orduan, bueno, unbaten eiteko haundigi ustia jotzen dala. Zati okerrezpaneok 20 kilometro eiteko etapa bagoitze. Orduan, 44 ziazen badien. Oin, eitien egiana, gutxi ikusiko da gaina. Markatzen ziagoantxe 43,85 kilometro intzetu atela. Egin ditu ala. Gogora hoi, itanon, lehenengo eta hirugarren pertsonan, esaldi nagusia jartzen egitanon. Mendeko perpausa, neutro jartzen dugu. Horren dekela, zetiutela eta horik, ezki esan da zer, nion egianke asko sartzio, Pero bueno, denon arten, zuzentzen badi hau. Orduan, hartzen ziak, 43,80 kilometro inditutela. 44 bat kilometro, orduan bueno, egun bakarren etiko tirada hundi iruditzen zaila, goinez behintzat. Egon goitu, jende eitxeitunak noski behiet, baina, bueno, estandar bat, kaio lehar, txorintzago, zer bat jo. Bueno, esan nahi niana, bi etapa, bi etapatan eitxikoa. Eta orduan, bueno, goixe, gozauzazue, bueno, baztarrak ikusi, edozazue, urbasa gainau. Hau iztezuela ezautzen zuek. Nio negeztia ezautzen, hau zantzaun, hortxe portu horren gainetik eskubia gehatzen dana dala. Oso jende gutxi biltzek hemen. Bida hemen. Etziga, zarran, txorintzago ez dek, zeti itxita etzeko sarrerek. Bueno, goixe, goztau, nik gaurko ibilbideu pixia diferentea. Bueno, diferentea, ez dek mendikoa. Bueno, besta altxor txikiat, hemen
Donejakue bidea, Santiago bidea. Vale. Galtzadako bidea bezala ezautzen dek. Erromatar galtzadan Dijon bidea bezala ezautzen dek, vale? Gogora, Naparroko zaharrena dela. Naparroko zaharrena da. Vale? Orduan, hemen ezkarrea. Hemen ezkarrea. Orduan, bueno, ere balioare eman bartzo. Inor baino gehiago ez geiztek, baino gutxi gore ez geiztek. Vale? Eta bertan zeukeuna, bueno, balion jarri bat jau, Jendea hor jutek Lizarratik behera, etziaz noa, Leonaino, Santiago juteo lehen hau jende getzian egingo. Etzeu egingo logikak. Bueno, esan dizuete, antxo ondik, antxo azkarra ez esan dizueten hasieran, arrazoi politiko gatik, Nafarroko erdialdea bultzatze aldea, Lizarra aldea bialdu zen, Santiago bidea. Vale? Baina, jakin da, hau zala lehenengo bidea. Vale? Horregatik Iruña eta Iruñatik Honea, eta hemendik Gasteiz aldea. Vale? Orduan, bueno, tira. Hoxe, besta bidetxoat, Eta txerrendu nire bazue, bueno, hain daikezue, bakarrik, Egiarreta eta inguru horitan, bazer elekutxo batzuk eskutan eman barko zuela. Zatio, maldea zeo, gero oinezko zago zerek tramo batzuk, baina, bueno, danea izango txuk, 100 metro, 204 kilometrotan. Eta beste guztie, xamurra itxeko mun. Aldapan bato beste batzeok, baina, tira. Hala, temen ziordin sartzen. Venga. Hauxedek ziordi. Hauxedek igual sakanatik gutxina ezautzen den herria. Zia da parte bezala gatzek eta gutxina ni hemen txebilineok. Kontzertu matuen saiatzen ditu hemen. Azte matu da. Herri politia de galar ez ziordi, Herri beha politiadek. Hau frontoiak. Bengo hau. Toki eder. 1957 jartzen nik. Bueno, hemen dira, kanpo bat atzea. Herriko irtera. Herri politia. Herri politia. Eta bueno, oain inbarria eta Arabako muguen jogun, beste postu mamenora. Etxe politiak, Joder. Bide, gire leku, ziordikok. Lekuak. Bueno, eta hemen ja... ikurriña. Eta hemen digirteran, eskubia jarraitzen dik, ibilbidek. Egino 2 kilometrota zeuge hau. Egino Arabadek. Eta hemen ezkerria. Vale. Venga, hori mugaino jumoneok.
Hemen dira, Araba. Ya está. Vale, hoy mugaino jungo neuk. Bueno, eta gaurko ibilbidea kitxo, vale? Hemen txezeok mugea, ikusten dek, vale? Todo unoa enaparron da hemen asfaltauta Araban, vale? Hor ja egin no aldea zeok, vale? Bueno, eta gaurkoare kitxo, besta bideat indi hau. Idea txugun egoiat, koskaka edo, vale? Bueno, abesta ibilbide txoat, azkenen 46 kilometro pasatxo markauziak, Han lehena 44 eskaxin dizuet, baina, bueno, ziordi gurutza eta honeaino aiota bat abeste 46 pasatxo, vale? Beti bezala esteka, o wikilogeko esteka jarriko izuet, eta bauxe, gaurkoa desberdine, vale? Desberdine dek. Txirrindun indian, eta nik bideoa grabatu izuet, bueno, bide gurutzek eta, bueno, pixkate zuek pintzela txoatzuk bezala, vale? Baina, bueno, gauza hau zeuk jobena eitea, disfruta hau, bizi, usaitu belarra, ostok sentitu aizea, bastarrak ikusi, behitu zazue baina ze ingurunetan naun. Hortxe atzeago lezea o la lezeo esaten dana, hor behela zeok, vale? Eta horratzen urbasa. Hau urbasadek, eta hoi entziadek, vale? Araban urbasai entzia esaten zaio, mugati aurre entzia bezala markatzen dira, vale? Eta hoxe, besteik ez, gaurkoati, vale? Beti bezala, eskatuko nizueke me gusta ematea eta arpidetzea. Alde zuen einen, bueno, partekauko bazen dueo. Ez zeuga diruz, naiz da geoz da propaganda gehiago bat atzegen, ez zikia zea, tio. Ez zikiat. Ez zeo diruz jarrita, hoi... Orduan, bueno. Hoxe, gustoko bazue, ala espero diat, eta, venga, disfrutako zuelago, bale? Besta altxortxik hemen daukeuna. Hala ba, urrun arte, agur!